Podemos alduko Euskal Autonomia Erkidegoko idazkari nagusia, egun on eta ongi etorri. Kargu hartu berritan gainera? Ba bai, ja... Indertxu? Ja, ez dut ez da hilabete egin oaindik. Asi que bai, narko... Eta zerbait aldatu da, alderdia indartuta aterako zela esan zenuen abenduan egin zen dituzten hauteskunde bitatik. Asi zara, indartze prozesu hori somatzen edo? Edo asi zara, indartzeko zerbait egiten? Nik uste dute, arki geratu dela gaineraz. Behin hauteskunde, barne hauteskundeak eginda, amaustean ateraziren emaitzak, sei egunetan, genukan, bai zuzendaritza guztietan lanak banatuta, bai esekutiba ere aho batez aprobatuta zuzendaritza organoetan, eta lanerean hasi gera ja, nik uste dut, lehen baino batasun handiagoarekin. Zuk botuen uste dute 129 lortu zenuela, Maria Valientek 122, hor barneko erronte desberdinak izan ziren, eta barneko erronte horiek biltzeko asmoa behintzat erakutsi zenuen. Zertan dira, urrats horiek, zuzendaritza anitza osatu duzue? Bai, bueno, esan duan bezala azkenean pausu asko ematen dira, eta gainera pausu hauetako asko barne pausuak dira, ez? Azkenean... Bueno, familia edo korronte hauek barnean egiten dute lan, eta hor da nun nabaritzen den adostasunak edo egin behar ditugun oreka hauek, baina esan dizuan bezala, guk esekutiba osatu genuen sei eguneta gero, nire aukera eta sei eguneta gero, eta esekutiba horretan hiru, zuzendaritzara heldu diren hiru hautagaitzen pertsonak daude, eta gainera ez bakarrik hori, baizik eta zuzendaritza eta esekutiba honen osaketa aho batez aprobatu egin zen zuzendaritza organoan, beraz hiru aldeak ados daude guk osatu dugun zuzendaritza tresnarekin, eta ez hori bakarrik, baizik eta orain inbarko dugu datorren urteko planifikazioa, eta planifikazio horretan lan tresna batzuk ere aldatu beharko ditugu, eta gainera orain izan ditugun emaitzak direla eta jende gehiago sartu egin da beste hautagaitzaetatik zuzendaritza organoetara, eta hor baita ere bereik lan gehiago izango dute eta leku gehiago izango dute hainbat arloetan lan egiteko bai barnean eta bai kanpoan. Datorren urte diozu 2019? 2018. 2018. Zeren 2019-erako aipatu zenuen alderdi sendoa nahi zenuela 2020an aldela behintzat gobernu progresista osatu alizateko. Helburu errealista da hori? Bueno, nik uste dut guztiz errealista dela, orain gaur egun jalege biltzerran badugulako gobernu progresista bat osatzeko behar diren gehiengoa legebiltzarkideen artean, ez? Badaude 38 legebiltzarkide, progresista bezala hartzen direnak, eta horrek ematen digu Euskadiren errealitate bat. Eta errealitate da hori, bada, Euskadiko jendeak progresista bozka egiten duela, eta beraz horrelako aurrerapen politikoak nahi dituela bere gobernuetan. Baina, esan bezala bi urte, geratzen dira oraindik 2020-era heltzeko, falta dira ere udal hauteskundeak, guk orain hor daukagu geure begirada jarrita. Datorren urte eta erdian, lan egin behar dugu geure udalak indartzen, eta baita ere izateko aldegun eta presentziarik handiena udaletan hauteskunde hauek eta gero, eta baita ere ikustzeko ea ze saiakera egin ditzakegun hainbat udaletan horrelako alkatetza progresistak izateko baita ere. Legebiltzarren ere ikusten da, gehiengoa dagoela erabakitzeko eskubidearen ikuspegi horretan. Hori ere gauzatu daiteke, esan nahi dut, autogobernu lantaldean nolabait ere zuek proposatu duzuelako bi mai desberdin aztertu behar direla. Alde batetik estatutua garatzeko eta bestalde erabakitzeko eskubidearen inguruan. Hori da, guk bi mai proposatu egin ditugu uste dugulako bi gaiak paraleloki eztabaidatu daitezkeela, eta horrela lortu dezakegula bi eztabaidak mantentzea batak bestea blokeatu barik. Azkenean, badakigu momentu honetan, erabiltzen badugu gehiengoa, erabakitzearen eskubidearen aldeko gehiengoa itun guztiak egiteko autogobernu ponentzian, ja ez dugu izango, guk lortu nahi dugun paktu sozialerako behar den gehiengo zabala. Alderdi sozialista kanpoan, geratuko delako automatikoki.
Eta nik uste dut lan handiago egin behar dela gehiengo zabalago bat izateko, eta horretarako egiten genuen proposamen metodologiko bat. Eta proposamen metodologiko hori bazan alde batetik estatutuaren erreforma lantzea, eta beste alde batetik erabakitze eskubidea eztabaidatzea edo argitasun itun bat lortzeko lan egitea, eztabaidatzeko eta ateratzeko aurrera horrelako adostasunen bat erabakitze eskubidearen inguruan zabala dena. Eta gainera, argi genuen ere, hor, lortzen bagenuen, horrelako terminoren bat, estatutuan erabakitze eskubidea sartzeko, ba, orduan, geure helburuak lortuko genituen. Ero, guzk ez dugu errenuntza politikorik egiten erabakitze eskubidearen aldea, baizik eta erraztasunak jarri nahi ditugu alden itunarik zabalena izateko autogobernu ponentzian. La metodologia proposamen horren baruan Euskadiko Alderdi Sozialista zuekin bat etorriko litzateke, azaroan izan zenuten goi bilera bat, han desberdintasun batzuk ere ikusi ziren. Bueno, noski, desberdintasun politikoak baditugulako eta gainera erabakitze eskubidearen inguruan baditugulako desberdintasun politikoak, horretarako nahi dugu eztabaida ematea eta egoteko leku esklusibo bat eztabaida hau izateko eta ikusteko ze adostasunak lortu alditugun erabakitze eskubidean aurrera joateko. Bai, Alderdi Sozialistak ere argi esan zuen, beraiek ondo ikusten zuten bi mailetako proposamena, eta horrek nik uste dut aurrera posu bat jartzen zuela maila gainean. Hau da, Alderdi Sozialista bazegoela gogoz edo bere disposizioa jartzen zuela maila gainean, eztabaida izateko erabakitze eskubideari buruz, eta horretan zerbaitetara heltzeko. Beraz, gure ustez hori aurrera pausu garrantzitsu bat zen itun zabalak eta akordio zabalak lortzeko autogobernu ponentzian. Baina, momentuz, badirudienez, ez dago planteamendu gehiengokoa horrelako metodologia bat erabiltzeko. Nik uste dut, denbora pizka bat gehiago behar dela, behar bada alderdiok jakin dezagun itun zabalak lortzeko hainbat gauza alde batera utzi behar ditugula. Autogobernuaren lantalde horren barruan estatutua garatzeko proposamenei dagokienez, ze eredu jarriko luke mahai gainean, ze eredu zehatz edo ze proposamen zehatz jarriko lituzke Podemos aldeok? Guk eraman genuen geure autogobernu proposamena eta proposamen horretan ez genuen hitz egiten bakarrik lurraldetasunari buruz, baizik eta estatutu erreforma osoari buruz, eta inkluso hitz egiten genuen artikulatu adibideak jartzen genituen testu horretan. Nik uste dute ardatza argi bat dagoela estatutu erreforma baterako. Guk momentu honetan badugu estatutu administratibo bat, eta badugu estatutu bat ere dimentsio politikoan sartzen dena, eskubideak blindatzen dituena. Eta ia konstituzio forma bat duen estatutu bat. Hau da, Euskadin garatu nahi diren eskubideak jartzen dituena testuan, blindatu egiten dituena adibidez, esan dezakegu, aurrekontu minimo batzuk jartzen gai batzuetan, elkarbizitzari buruz hitz egiten duena, lurraldetasunari buruz hitz egiten duena, baina azkenean hori ez dena bakarrik eskumenen banaketa bat edo banaketa administratibo bat, ez? Baizik eta ze balore, ze nolako herria eraiki nahi dugunaren inguruan hitz egiten duen estatutu bat nahi dugu, eta horretarako ia 120 horriko testu otera eman genuen ponentziara. Eta erabakitzeko eskubidearen inguruan ze kontekstutan babestuko luke, edo ze baldintza bete beharko lirateke zuek horren alde egiten? Ulertzen dugu eta aitortzen dugu eta uste dugu estatutu berri batean ere Euskadiren naziotasuna agertu behar dela jarrita, agertu behar dela testuan, Euskadiren naziotasuna aitortu egin behar dela, eta ez bakarrik hori baizik eta baita ere Euskal Herria diren hiru lurraldeekin ditugun harremanak agertu behar direla hor testuainan jarrita. Baina guk beti esan dugu erabakitze eskubidearen alde gaudela, baina baita ere gure baldintzak alde bikotasuna dela, erreferendum itunduak direla, eta baita ere tresna horiek lantzeko aurrera joan behar dugula. Horregatik baita ere
mai paralelo horretan proposatzen dugu, bueno, itun bat lortzea, oinarri batzuk jartzeko, erreferendum legalak eta adostuak lortzeko estatu osoan. Eta hori da gure proposamena, azkenean ikusi dugu eta beti esan dugu gure alde bakartasuna ez dela gure proiektua. Euskadik baduela bere erabakitzeko eskubidea, baina beti ere tresna hoberena aurrera eramateko badirela galdeketa adostuak eta galdeketa legala. Gizarte ofensiba martxan jarriko zenuela edo zenutela esan zenuten. Ez zertan datza, asmo horrek? Ba, gizarte ofensiba da elkarrizketa honen hasieran hitz egin dugunaren inguruan aurrera eramatea gizarte transformaziorako hainbat proposamen gehien bat instituzioetan, ez, gure erakundeetan, bai batzar nagusietan eta bai legebiltzarrean progresistak diren hiru alderdi politikoak batu egiten dituztenak ikusten dugulako momentu honetan politika legebiltzarrean eramaten ari diren politika guztiak aurrera joaten direla alderdi popularrarekin. Eta horrek arrisku handiak jartzen dituela gure hainbat eskubideekin. Eta ibiz ikusi dezakegu zer gertatu daitekeen diru sarrera bermatzeko legaren aldaketarekin. Akordio bat badago alderdi popularrarekin, ikusiko dugu nola atzera pausu bat ematen den lege horretan eta nola atzera pausu bat ematen den gure babes sisteman. Beraz, adibidez, gure babes sistema blindatzeko akordio progresista bat behar dugu. Gure hezkuntza babesteko akordio progresista bat behar dugu. Hainbat neurri aurrera eramateko akordio progresistak behar ditugu eta neurri horiek mahai gainean jarriko ditugu hurrengo hilabetetan erakundeetan. Inoren laguntza izango duzuela uste duzu, norekin egin dezakezue, gauzatu dezakezue asmo hori? Bueno, ia esan, legebiltzarrean guke ia danokin egin ditugu akordioak, eta ez zen izango lehenengo aldia, nun bai alderdi sozialista eta bai Euskal Herria Bildurekin akordioak lortzen ditugu. Iaz, akordio bat lortu genuen ezezko bat emateko estatuko aurrekontuei eta estatuko aurrekontuak aurrera eramateko Eusko Alderdi Jeltzaleak egin zuen akordioari, ez? Eta baita ere aurten fiskaltzari edo ekonomia fiskalitateari buruzko pleno monografiko bat egongo da, eta pleno monografiko hori Euskal Herria Bildu eta alderdi sozialistarekin baiezkoarekin atera da. Eta horri gainera, ez tabai da honek, badu jatorri argi bat, orain egingo den erreforma fiskala. Beraz, hor badira, naiz eta akordio txikiak izan, egon dira hainbat akordio heldu direnak, eta gero, legebiltzarrean, ostegunero akordioak lortzen ditugu, bai Euskal Herria Bildurekin, eta, kasu honetan, alderdi sozialista gobernuan egon da, gobernuarekin. Baina, helduko da momenturen bat, alderdi sozialistak jakin beharko duen, ea, beren printzipioen kontra jarraituko duten lan egiten ekimen progresistak alde batera uzten edo bultzatuko duten gobernuari ezkerretako politiketara, ez? Solaskiden galderei erantzun aurretik aktualitateko bizpeiru galdera egin nahiko nizkizuke, alde batetik aurrekontuei dagokienez zuek EAJ-ak eta alderdi popularrak adostu zuten akordioak kritikatu egin zenuten. Javier Maroto gaur goizen horren inguruan hitz egin du eta nok hau esan du. Siempre hemos pensado que es mejor que el PNV sea parte de la solución y no parte del problema. A mí no me gusta ver las negociaciones como el pago de una factura. En ocasiones hay partidos que lo plantean así y a veces en ocasiones hay peticiones que suenan a eso. Pero mire, yo lo miro siempre como el coste de oportunidad. A veces un pacto con un grupo que tiene 5 escaños es importante para el conjunto de España. Bistan da bost botoiek garrantzitsua direla, zer gertatuko da zure ustez? Nik uste dut ez dela oso zaila jakitea zer gertatuko den. Ja duela bi hilabete, justo Kataluniako asuntoa pizkat oztu egin zenean, ja atera zen Andoni Ortuzar esatera, hitz egin beharko zutela alderdi popularrarekin, aurrekontuei buruz, eta nik uste dut, segurenik ja kontaktuak hasiko direla
motzean aurrekontu hauek aurrera eramateko. Aurreko astean justu esan zuten kontrakoa. Etzegoela baldintzarik, bai. Eta 145 indarren zegoen bitartean, orain etzegoela baldintzarik aurrekontua negoziatzeko. Baina zen ose bat zen olako deklarazioak entzun ditugu horren inguruan. Itzein, Andoni Irtuzarrek hau esan zuenean, bi urte, bi egun aurretik esan zuten beste beralderdiko bestekidek, ez dute dela baldintzarik eta Katalunia aldatu arte ezingo zutela negoziaketarik egon. Orain zer gertatzen da, berriro ere, beraien bidea pixka bat aldatu egin behar dutela Kataluniako egoera berriro berotzen ari delako, ba, inbestidurakin, blokearekin, baita ere noski ere bueno, ba, gartzelan injustuki dauden politikariekin, eta baki Eusko Alderdi Jeltzaleak bueno, ba, limite batzuk badituela bere estrategian, baina Kataluniako asuntua pixka bat oztu egiten denean berriro, beraik beraien estrategiarekin jarraituko dute, eta estrategia hau oso argia da, Alderdi Popularrarekin itunak egitea bai aurrekontuetan, eta baita beste politika batzuetan legebiltzarrean, beraien koinzidentzia botazioetan oso handia da, eta hori ikusten da astero. Presuen gaiaren mai gainean dago, eta atzo Agus Hernan Foro Sozialeko kideak esan zuen, etako kideak prest daudela bereiek egindako mina aitortzeko, eta nolabait ere behar bezalako baldintzak eta ingurua eskatzen dutela biktimekin hitz egin alizateko. Honen inguruan Aitor Estebanek atzo adierazpen batzuk egin zituen, eta berak Foro Sozialari edo etako preso politikoa edo esan zien, egoera nahazten behintzat ez ibiltzeko. Foro Sozialetik esaten da etaren desmobilizazio bat etorreko dela, nik gura neukena da disoluzioa, ez da, ezabaketa, hori da gertatu egin behar dena, eta lehen bailin eta hobeto, honezkero egin da egon beharko litzakelako. Zer hitz dugu honen inguruan? Podemos aldugu. Aitor Estebanek esan du etaren disoluzioa etorri behar dela, eta ni horrekin ados nago. Eta gainera uste dut bueno, presoen aitortza haratago joan behar dela. Hau pauso txiki bat da, egindako minaren aitortza egotea, baina aitortza hori ere egonda aurretik beti jakin da beraik mino egin dutela, baina minimotiko bat dago, eta egon behar da egindako mina injustua izan dela eta gertatu ez zela behar izan behar da egin behar dena aitortza, ez? Hiltzea ez dagoela ondo eta inoiz ez dagoela ondo. Azkenean gizarteak eskatzen duen eta gizartean dagoen minimo etiko bat da, ez bakarrik aitortza mina egin duzula, baizik eta egindako min hori injustua izan dela eta biolentzia guztiaren deslegitimazio bat egon behar dela. Larun batean Bilbo manifestazio handi bat izango da presoen alde, ze jarrera hartuko du horren aurrean Podemos aldeguk? Guk atzo bidali genuen komunikatu bat, eta noski ere beti adierazi dugun bezala uste dugu presoen hurbilketa eman behar dela, presoen hurbilketa baldintzarik gabe eman behar dela, eta Alderdi Popularraren gobernuak entzun behar duela ja dei oneri. Baina uste dugu baita ere, momentu honetan, bueno, manifestazioaren markoa bakarrik presoen eskubidearen inguruan hitz egiten dut, eta guk uste dugu ere baita ere presoen erresponsabilitateei buruz hitz egin behar dela. Ez baldintzatzeko, ez duelako baldintzatzen, baizik eta uste dugu elkarbizitza edo bizikidetzan aurrera pausuak emateko ere, ba, presoek aitortza, orain hitz egin ditugun aitortza hauek, egin behar dituztelako. Alderdi gisa joango zarete, ala ze... Orduan guk utzi diogu geure militantziari askatasuna juteko manifestaziora, guk alderdi bezala ez diogu babesa ematen manifestaziari, baina geure militantzia junta daiteke arazori gabe, eta nik badakit geure kontseilu hiritarreko pertsonak han egongo direla, Podemos aldugoren izenean ez, baizik eta beraiek bezala, baina noski ere kutxu politiko batekin. EAJ-ak ere erabaki hori hartu du, azken batean alderdi gisa behintzat ez dira manifestazio horretan izango. Niko, Itziar, Erramun zuen txanda da.